produktu ekologikoak dekorien abantaiak batez be dira labur esateko osasuntzuak direla, osasuntzuagoak produktu konbentzionalak baino. Orduen hau etxeko mermeladea da, ez? Etxekoa. Etxekoa. Artesanala. A ber, zelan dauen. Gozoa. Bai, bilbaina da bat. Osea, 6 lagun batu eta konpartsa bat sortzen badugu, bilera bat egin zuten, ez zekiten abertzen bat jende agertuko zen, Bilborroken, orain dela gian 2 urte edo, 100 piko pertsona agertu ziren eta esan zuten, 100 pertsona prest badaude hona etortzeko eta beraien eskua hemen jartzeko lan egiteko eta dena, gian aurrera joan daiteke, eta behitu. Eta behitu hemen dago, ezta? Bai. Eta, gu Gazteizik etorri gara, erakustera dantza mota hau, eta, ber Bilbon jende animatzen den. Orduen zuk swinga dantzatzen dozu, Bai, dantza bera da Lindy Hopa, eta swinga da musika estiloa. Klasikoak, bat da... V da hori, ezta? V. Bueno, ni bez ez dakit asko, baina holako zeo zer, ez? Da, gero, alde batera, da bestera, ez dauka misterio handirik, baina monitore bat egongo da, ez da? Kopiatzea da gauza, ez da? Ni jarriko naz lagatzen hostia atzeneko hilaran, ez dakit... Horrek ez du balio, ez duzu asko ikusiko orduen. Bueno, aurrekoak. Ez duzu oso bikote ona topatu, Ni latino dantzatan ez naz oso... Eta holan. Eta zube bai buelta. Eta jazta holan. Horrekin nahiko. Nahiko. Baten zuri
Thank you.